inoiz joan zara irakurle talde batera liburua irakurri gabe? Ba, ez, normalki joan naiz, behin baino gehiagotan irakurrita. Eta, bueno, gero errepikatzen direlako, baina ez naiz joan irakurri gabe. Oraingoz, nor daki. Euskaldun izateaz aspertu altzara inoiz? Ez, bueno, egia da, nire gurasoak ez dira da euskaldunak, zentzu ertxean, erdalduna dira, orduan esan nahi dut, euskalduntasuna modu askotara praktikatzeko aukera izan detela familian eta familiatik kanpo, orduan ez naiz aspertzen. Batere gustatu ez zaizun liburu baten kritika egin izan duzu inoiz? Bai, egin izan dut eta gainera bere momentuan esan izan nun, horrek ere sortu zizkian zalantzak ere kritika egitaren funtzioaz. Noiz zertarako mindu, pixkat horren inguruan ere pentsatu izan dut. Erdarakadak esaten dituzu, adibidez, bai, izugarri pila. Nire euskalduntze prozesua esan bezala ez, gurasoak eta nire inguru handi bat erdalduna danez, bai. Adibidez, ez dakit, baina entzungo zen dituzten ere bestela elkarrizketan. Zein da esatea lotxa ematen dizun kultura erreferentzia erdalduna? Lotxa, ez dakit. Lotxa, kultura erreferentzia erdalduna. Niretzat erreferentzia dena. Badakit, ni oso Bon Jovi zalea izan naiz. Ni kontua da, kultur popular zale izugarria naizela. Naiz da jendeak ez duen uste. Eta goratzen naiz, Bon Joviren kontzertutan, da berdin du. Eta ez dakit, Shakiraren kontzertu batean ere naiz. Nik holakoetara askotan jo naiz. Eta gehiago izan da bestek esan didatela ez esateko, nik esateko lotxa izatea baino. Zegia da, igual ez dut horren inguruko kritikarik egiten, baina nik orokorrean kontsumitu izan ditut beste kultura mota asko.